aurreko egunetan prentsan azaldu denez, Portu Agintaritzako lehendakari berriarekin bilera bat izango dut bihar, eta horren berri, eta udalak gobernu taldeak planteamendu eramango duen bilera horretara jakinarazi nahi nizuen. Ricardo Peñak prentsan aurreratu duenaren arabera, bilera horretan besteak beste, Larrerako lurretarako antolamendu egoki bat adostea izango dugu mintzagai. Horren aurrean, adibide hausek emanen dituzke publikoki. Momentu ezin hobean gaude, herriaren eta portuaren arteko harremanak beste mota batetakoak izan daitezen. Instituzioen arteko elkarlanean oinarriturik eta bakoitzari dagozkion lan esparruak errespetatuz. Udalak, portuaren kudeaketaz bere iritzia badu ere, ez dio inoiz esango agintaritzari nola egin behar duen bere lana. Nola gauzatu bere jarduera, eta horregatik errespetuzko tratu berdina eskatzen diot portuari. Hirigintzan ez dadila sar. Hor, aginbidea duena Pasaiako udala baita, eta herria eta belurrak ez dira merkatu bat. Lur publikoaz ari gara eta horrekin ez da espekulatzen. Gai zehatzei helduz, puntu hauen berri emango diot lehendakariari. Toporako bidea, egin dezagun instituzioen artean akordiorara heltzeko saiakera. Herritarrak baitira azken onuradunak, eta hori eta gehiago zor baitzaie. Orain indarrean dagoen sarbideak egokitzat saldu nahi izan badute ere, ez ditu udalak aurreikusitako baldintzak betetzen. Ez da ez erosoa, ez zuzena. Eta horregatik aurri egoeran dagoen eta inolako erabilperik aurreikusten ez zaion pabiloia bota dezatela eskatzen diot portu agintaritzari. Ziritza eta Gomistegi ondoan dauden lurren inguruan berdin. Etorkizuneko antolamendua garatu bitartean, baliozkatu ditzagun lur horiek, portu erabilerarik izango ez duten lur horiek itzul daitezela herrira. Eskutartean ditugun parkin eta hor parke proiektu gisa. Ziriza aipatu dugu. Estatuko portuetan egiten duen bezala, Pasaiako agintaritzak ere herriaren garapena bultzatze aldera inbertsioak egin behar ditu. Dirua jarriz edota doako lagapen moduan. Gero horiek Pasaiako herriari itzultzeko. Ziriza dugu horren eredua argia. Eta zonaldeak azpiegituren aldetik dituen gabezi erantzuna emango lioken gune emblematikoa da. Berdin, alkateordetza eta azokaren kasuekin. Eraikinak pasaitarrenak dira, beraiek ordaindutakoak. Lur horrek publikoa izaten jarraitu behar du. Eta Donibanen beste horren beste. Eraikin balioanitza, espaloia eta lorategiak espazio publikoak dira eta horrela jaso beharko lituzke udalerri honek. Pasai San Pedroko lonjako lanei dagokionez, konpon dezagun behingoz lizentzien afera. Oraindik garaiz gaude. Epe barruan gabiltza. Udal honek foru aldundiarekin duen hitzarmeneko diru kantitate bat bertara bideratua izan dadin. Akordiorik lortu ezean, beste ekintza batetara bideratuko dugu diru hori. Hondartzoko proiektuari dagokionez, bi erakundek apostu garbia egin dugu proiektuaren xedeek merezi dutelako. Jarrai dezagun bide beretik. Oztopoa gaindituz eta bakoitzak beretik emanez egitasmoa aurrera atera dadin.